Zuek zintzuak zarie? Ni bai. Bueno, batzutan deabrutxua. Maiz eta itziarrek hori izaten da bie, deabrutxua, baina deabrutxo maitea. Beraz, etorri nerekin dantzara. Deabru kontuak alde batera utzita, pausuak ikastera. Abeste honetan, jazz estilua jorratuko. Eta jazz estilua dantzan ez da musika jazz esan nahi dauen berdina. Bai? Normalki jazza popa dantzatzeko erabiltzen da. Eta deabrutxo maitea kantzinoakin be oso ondo doie. Beraz, hor doie. Izango zan, atzetik aurrera jun, bai? Eta jazz estilo guztiz jorratzeko, inbiozuena da dana movimentu oso ondietan, bai? Eta eskuak denbora guztian hemen. Izango zan, gora, bera, salto batian, xase, eta giro. Hop, bai? Hori 3 aldiz ingo dugu. Orduan izango zan, gora, bera, xase, giro, bai? Gora, bera, xase, giro. Eta azkenekoa, gora, bera, xase, eta giro, bai? Hori izango zan bat, pausu bat. Beste bat, asko erabiltzen da, ostikuak, baina markatzen, bai? Kabareten eta asko erabiltzen den estilo bat jazza da, eta kabareten askotan hemen egoten dira, bai? Bagu hola ningo, 4 ostikokin aurrera jungo gara, eta gero lantxekin atzera. 1, 2, 3, 4, lantx, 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 bai? Aurreratu duten guztia, atzeratu inbiot. Berriz noie. 1, 2, 3, 4, lantx, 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 lantx. Ikusten zuen nire eskuen estilua, bai? Jazen normalki hau erabiltzen da. Ukonduak zuzen eta eskuak doblauta hemen. Beraz, badakitzu, hasi jazza ikasten. Bueno, badakizue pausuak, jazz pausuak diela. Beraz, goazen bada, jazzeko koreografia oso bat ikastera, posizioak ikastera. Horretarako nirekin horiz jantzita, Ainoa, txuriz jantzita, Leire. Urdinez, Oiana, eta gorriz, Lide. Gogoratu, hirukotea bazarie, horia eta gorria, kendu biozuela, zuen dantzatik. Eta laukotia bazarie, bietako edozein kenduta be, nahikoa da. Beraz, goazen posizio guztiak ikastera. Nola hasiko gare, oso gertu, bai? Eta izango da, 2 atzian eta 3 aurrian. Bizkarra emon da, baina oso gertu. Azten danean musika, buelta emango dugu dano batera, eta lehengoko hilera hasiko da aurreratzen. Buelta ematen dugu, eta lehengoko lerrua agurtzen, bai? Esan ez hemen gaude, torri gare kantatzen eta dantzatzen, bai? Eta ostikuekin aurrera. Lantxekin atzera. Hop, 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 berriz aurrera. Tatzera. Padibure dator. Gogoratu, mozua garbitu biozuela. 4 diez, eta oin ostikuekin. Berriz. Markatu hemen eskuarekin. Eskuak handiz. Up, up. Jaitsita, salto. Zase. Giro. Salto. Zase. Giro. Salto. Zase. Simio. Kume. Itxoin, itxoin, itxoin hemen. Eta horrentxe bat. Hop, hop. Bai. Eta ni jarriko naz. Ube bat markatzen, bai? Toin ingo dugu gure artean. Eta berriz pata da. Hop, hop. Lantx. Berriz dator. Gogoratu, publikoei begiratzen. Padebure dator. Padebure, musua garbitzen, bai? Eta ostikoekin. Hop, up, up, up. Hop, hop. Markatu, markatu, eta aurrera. Hop. Itxi eta jazz. Giro, jazz. Giro. Itxoin hementxe. Eta oraintxe bai.
poliki, nik oinube markatukot beste norabidean, bai? Eta aurrera, hop. Hap, hap. Itxi eta jazz. Jazz. Zase. Berriz. Itxoin pixkat. Eta bai, atzera banok, lerruan, aurrera, gogoratu, agurtzen berriz, bai? Berriz atzera goaz, eta orantxe, haundi, hop!